Euskararen inguruko liburuak irakurtzeaz gain, euskaran murgiltzeko barnetegiak aukera ezin hobea dira. Horregatik etorri gara Bakaikura. Eider, azaldu iguzu, zer da barnetegi bat? Nola funtzionatzen duzue? Barnetegi desberdinak daude, bai? Orain Bakaikun gaude, eta hemengo barnetegia da erabat murgildu, eta familia handi bat sortu, ez? Azkenean, goizetik, klaseak ematen dira, arratsaldez egunaren arabera, batzuetan txangoak egiten ditugu, klasea ematen dugu 6ak arte, eta gauean horrelako parrandatxoak edo, gainera herri hauetan jaiako hain dira, eta erromeriak eta han ibiltzen gara. Eta zenbat klase ordu dituzu egunean? Goizean, izaten dira 8:30 ordu 2etara. Baina ordu erdiko tartetxoarekin, bai? Eta gero arratsaldeetan 4:00 6etara. Gauza da, txangotxo bat edo programatuta badago, azkenean mintzamena lantzen dugu beste era batean, ez? Klasean egon beharrean, klasean edo kalean, egunaren arabera, ez? Eta adibidez, Bilbon egiten duguna, izaten da, gauza bera, ordutegia berbera da. Goizez klasea, 8:30 ordu 2etara, guztiok batera bazkaltzen dugu, kafe antzokian, eta 4etan berriro klasea ematen dugu, edo txangoak egiten ditugu, 6ak, 6:30 arte, pixka bat Bilbo ezagutu, Bilboko kultura, edo kanpora egiten ditugu txangoak, eta gero bakoitza bere etxera joaten da lo egitera. Azkenean mundu guztiak edo ez dauka aukerarik ona etortzeko astebete edo 2 aste pasatzera, ez? Eta ze jende mota etortzen da gaur egun? Denetarik daukagu. Aste honetan adibidez, ditugu gaztetxo batzuk, gaztetxoak 16, 17, 18 urte, azkenean perfila prestatu behar dutenak, edo ega, edo euskara pixka bat indartu nahi dutenak, ez? Nahiz eta D ereduan ikasi, gero badakizu euren artean batzuetan ez dute euskaraz hitz egiten orduan, hori ere bultzatu egin behar da, ez? Eta gero, jende heldua komunikatu nahi duena. Azkenean, ona jendea etortzen da, perfil bat lortzeko bestea, baina gehien bat euskaran murgiltzeko, ez? Ez daukatelako aukera askorik edo etxean edo euren inguruetan. Orduan batzuk bereien oporretan etorriko dira? Bai. Batzuk esaten dute, nik hartu ditut oporrak hilabete eta hemen egongo naiz hilabete osoa. Izango zara, Bakaikuko erregina ja, ezagutuko duzu baino beto. Bai, oporrak sakrifikatzen dituzte, baina nik uste dut ondo pasatzen dutela, ez? Azkenean parre batzuk egin ditugu. Guraldi hon egiten du, jendea pozik dago, atzo adibidez egon ginen pelikuletan jolasten, eta gainera jendea pikatuta eta... Eta gaztetxoak non dauzkagu orain? Han, uste dut atxeden alditxoa izango dela orain. Joango gara ikustera? Ea zer egiten duten? Kaixo, Kuadrilla, zer moduz? Ea, esai guzuen, nondik etorri zarete zuek? Nik Donostiakoa naiz. Nik Bilbotik. Santurtzi. Eta gu Gasteizekoak. Deustutik. Biok. Eta zergatik etorri zarete ona? Euskara ikasi nahi dugulako, eta prestatu edo gehiago hitz egin, eta lagun berriak egin. Euskara zendotu, lagunak egin, ondo pasa. Bai, eta euskara hobetzeko eta hori, hobeta hitz egiteko. Zuek zuen herrietan egiten duzu euskaraz? Ez asko, Bilbon ez da egiten asko, baina bueno. Santurtzin bezala, ez da asko hitz egiten. Gasteizen ez da. Eta ondo pasatzen duzu hemen, edo? Bai. Bikain, primeran, paletan aritu gara. Beste herrira joan gara. Hori. Joango gara mendira ere. Eta igerilekuetara. Eta festetara. Eta festak, herriko festak hasiko dira hurrengo astean. Eta ariketak eta egiten dituzu edo? Bai. Gauean jokatu genuen mimika, jolas batera, eta oso ondo pasatu genuen. Nork irabazi zuen? Gure taldea. Eta gaur beste bat. Nork irabazi du gaurkoan? Edo galdu bat eta biok. Eta hemendik zuen etxetara itzultzerakoan euskara gehiago ingo duzu oporretan, ez? Saiatuko gara, mitxat. Bueno, ondo pasa eta asko ikasi, bai? Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu. Bakaikukoaren helburu berberak dituzten beste barnetegi batzuk ere badaude. Adibidez,
Aekaren familia barnetegiak edo barnetegi ibiltariak oinez eta bizikletaz. 40 urte bete dituen Maizpide barnetegiarenak eta beste hainbat. Baina helduak ez dira euskararekiko interesa duten bakarrak. Izan ere, euskara ardaz duten haur eta gaztetxoentzako udalekuak ere egon badaude. Mota guztietakoak gainera.